Irundik nazioartera begiratu dute gaur hautagai jeltzaleek. Txikitasunean handi da Euskadi eta Europan nazio baten moduan lan egin eta erabakiak hartzeko desioa agertu dute. Nazioarteko ordezkariekin gure herriaren izen ona somatu dut. Gure herriaren izen ona sumatu dut. Egun, Euskal hezkuntza, industria politika, ingurugiro jasangarria, osasun zerbitzua, kultura edo berdintasunaren aldeko konpromisoa eredu dira munduan. Gureak dira eredu munduan. Baina apaltasunez esaten dut. Harrotasuna sentitu dut mundu zabalean Euskadi ordezkatzen. Bide honetik goaz. Euskadiren onarpena eta aitorpena irabazi behar dugu. Euskaldunak gara eta gure nortasuna munduan zehar ezagutarazi nahi dugu. Elkarrekin eta elkarlanaren bidez lortuko dugu. Hori da gure konpromisoa. Arantxa Tapiak ekonomiaren garapen eta lehiakortasuneko sailburu eta hautagaiak ere eskarmentua handia du mugaz gaindiko arazoei heltzen eta Espainiako jarrera agerian utzi du. Baina eleanitza izateko lehenbizi elebiduna izan behar da eta herri honetako bi hizkuntzak menperatu, hitz egin eta maite. Beraz, behar dan lekuan guk gure lekua behar dugu eta guk gure herria eraman behar dugu. Ze beste inorkeztu eramango. Gure arrantzaleak bere arrantza kuota behar dutenean Espainiak ez gaitu defendatzen. Gure nekazariak behar dutenean diru laguntzak eta bere politika nolabait ezarri Espainiak ez gaitu ordezkatzen. Joseba Egibar, Gipuzkoako zerrendaburua eta Gipuzko Buru Batzarreko presidentea entzuteko aukera ere izan dugu gaur Irungo ekitaldian. Horregaitik herri honetan politikan aurrera egiteko, arrakasta izateko, daude bi baldintza. Bat, herria ezagutzea, maitatzea, noski, eta bestea, orain badirudi danak baietz, bide politiko eta demokratikoetatikan egitea, garatzea proiektua. Eguraldi kaskarra oso Irunen gaur, baina jeltzaleen deia ez da euripean ito eta jende ugari ere gaur EAJaren mezua babesten.